guretzat, gaur egun 11 bat osatzen dugunontzat, referentzia, lehen mailako referentzia izan dela Agirre lehendakaria. Garbi dago, guk beti izan dugula gure gogoetetan, gure proposamenetan, gure aldarrikapenetan beti izan dugu gogoan Jose Antonio Agirre lehendakaria, eta baita ere bere belaunaldia osatu zuten hainbat eta hainbat gizon eta emakume Euskal Herriko, guretzat ezinbesteko referentzia izan delako hainbat eta hainbat esparrutan. Jose Antonio Agirre lehendakaria. Jose Antonio Agirrek hainbat eta hainbat ezaugarri bete izan ditu bere ibilbide politikoan. Alde batetik, jakin izan zuen, herri honetako momenturik txarrenetan, garratzenetan, jakin izan zuen gobernu bat osatzen eta politika egiten pluraltasuna Euskal Herriaren, Euskal Demokraten pluraltasuna kontuan hartzen. Eta jakin izan zuen batzen bere baitan, bere gobernuaren baitan, hainbat eta hainbat ideologia ezberdinetako eta hainbat sentimentu ezberdinetako jendea lehen egunetik azken eguneraino. Eta nik uste dut Euskal Herrian historia ezagutzen dutenek hori behin baino gehiagotan azpimarratzen dutela. Beste alde batetik, Jose Antonio Agirre humanista izan zen, gizabanakoa oso kontuan hartzen zuena eta aldarrikatzen zuena herrien askatasuna eta herrien burujabetasuna, nahita ez gizabanakoaren askatasun eta burujabetzatik abiatu behar zela. Eta hori oso kontuan hartu zuen, humanista bat izan zen, eta gainera bai berak eta baita ere bere belaunaldiak oso kontuan hartu zuten hori, bere humanismo hori, bere beste ezaugarri baten, eta da europeismoan. Europeista sutsua zen Jose Antonio Agirre, eta nik uste dut orduan ere, orduko abertzaleek erakutsi zutela Europa berri bat beharrezkoa bezain posible zela, eta horren alde ere borroka egin zuten Europaren baitan mugimendu europeista berri baten jatorrizko sortzaile izaten gainera. Hainbat eta hainbat ezaugarri izan zituen Jose Antonio Agirrek. Baita ere ezin dugu ahaztu Euskal Herriak historikoki berezkoa duen beste ezaugarri bat ere izan zuela, eta baltzen zuela bere baitan Agirre lehendakariak. Hain zuzen ere municipalismoa. Jose Antonio Agirre alkatea zen, Getxoko alkatea izan zen, eta alkate eta zinegotziek aukeratu zuten, beste erremedirik ez zegoelako besteak beste. Eta orduan ere Euskal Herriak erakutsi zuen, eta nik uste dut 11 bat alderdiak aurrera begira duen beste erronketako bat hori dela, erakutsi zuen baita ere nola Euskal Herriek osatzen duten neurri handi batean, eta gure herria eraikitzeko orduan eta nazio eraikitzeko orduan gure alkate eta zinegotziek nolako garrantzia duten. Guk prestatu dugu manifesto antzerako bat, 11 batek Jose Antonio Agirre lehendakarien heriotzearen 50. urterrenean aldarrikapen politiko gisa lau haizetara zabaldu nahi duguna, gaur hemen irakurriko duguna, baina bertatik aurrera Euskal Herrian zabalduko duguna dauzkagun baliabideak aprobetxatuz. Nik uste dut bidezkoa dela gaur hemen egotea. Eta hemen gaude 11 bat alderdiko ejekutibetako hainbat kide, baina guk milaka pertsonen izenean irakurriko dugu aldarrikapen politikoa. Nik bitxikeri gisa azpimarratu nahi nuke, badagoela hemen gure alderdikide bat, Xabier Arizkidea, duela 50 urte hemen egon zena, multikotxo bat zenean, eta horrek, nik uste dut, zure anekdota honek, zu hemen 50 urte beranduago alderdi berriak baten izenean egoteak, orduan multikotxo bat zinen, orain zartxoagoa, baina horrendik mutil gaztea, baina esan nahi du katea ez dela eten. Eta nik uste dut, gure obligazioa dela Agirre lehendakariaren inguruan, baita ere, oroimena mantentzea, azken finean hau delako, berme bat, Euskal Herriak iraungo duela etorkizunean.